そうで。はいはい、払いとろた。Posten naiz, gelditu zarelako. Nire bai. Baina mine mandit matxine konbentzitu izanak ta ez nik. Askoz jatorragoa delako. Matxinek gustuko zaitu oraindik. Badakit. Nire gaixotasunarena kontatu diot. Benetan? Zurea kontatu diozu? Zer da zurea? Zerrez, tontakeria bat. Zergatik egin nahi zenuen alde Basakabitik. Ez dakit, bajoia izan nuen. Baina pasatu zait? Kontua da hemen jarraitzen duela. Denok gaude. Hasiko dugu entxegua? Lagunduko dizut? Ez, ez dut laguntzarik behar. Sentitzen dut. Manik ez. Norbaitek gure ordez erabakitzea nahi genuen, ezta? Ba, erabaki dute. Zuri benetan... Niretzat arindu handia da. Benetan esatzen dizut. Zortean. Ei, zer moduz? Ondo. Dena oso arraro izan zen, baina ondo. Atzo dortari jarraitu nion beltegi bateraino eta gitza zitxit otzen ninduen. Ze? Minik egin zizun? Ez, lasai. Orain lanera sartu behar dut. Baina arratsaldean zure bila joango naiz. Basakabitik atera behar duzu. Zergatik. Zer gertatu da? Gero esango dizut. Nora jontzara gauean? Buelta baten batera atera naiz. Gau ez? Gaua gustuko dut. Badakizu. Garazi nien oso engainatuko. Bakarrik atera zara ala norbaitekin. Ez izan kuskusera. Anerrekin egon zara ez da. Agur. Garazi, ez ino zuzu mautzi. Lagun bezala ondo zegoen. Baina mutil lagun bezala zera zen. Oso... Oso... Zure antzekoa. Pena ematen dit, bihotza apurtu izanak. Gizajoa porru eginda egongo da. Urtzik festa bateko argazki bat igo du Instara. Super happy! Hori ondo dago, ez?
bere onera etortzen ari dela dirudi. Bueno, baina bat zeukan nire falta pixka bat sentitzea ere, ez? Eta zuri zer gertatzen zaizu? Ezer ez. 10 minutu isilik gara mazu, zerbait gertatzen zaizu eta larria. Unibertsitatean izen emateko epea amaitzen ari da, eta orain dik ez dakit zer ikasi nahi dudan. Desastrea, naiz denean? Ei, ez esan hori, eh? Zuk asko balio duzu. Benetan? Ez, ondo sentiarazteko esan dizute. Asko? Zer? Hori ez da egiten. Egia, esan dut, besterik ez? Zenbat eta lehenago konturatu, hobe? Ziur zaude hori egin behar duzula? Rankinean gora egin behar dugu nola edo ala. Entzun eta ikasi. Bai, oier naiz Basakabiko zuzendaria. Bai, mesede bat eskatzeko deitu dizuet. Badakit epea amaitu dela, baina bideoa bidali nahiko genuke. Arazo potolo bat izan dugu eta ezin izan dugu bidali. Zer gertatu den? Bueno, azaltzea zaila da. Baina itxaron, Maitanek azalduko dizu, hemen zegoen begiraleak. Baina zer esango dio? Burur hartuko zaizu zerbait, gazteo kirudimen handia dakazu eta. Kaixo, bai, tragedia handi bat izan genuen, oso handia. Tragedia ez. Uretara erori zen eta ezin izan dugu ezer berreskuratu. Bai. Zergatik ez dugun beste mugikor bat erabili. Kontua da... sute txiki bat ere izan genuen. Subiltzaileak etorri ziren eta kaos bat izan zen. Zauriturik? Ez, jakina zauriturik ez, neskamutiek ez zuten inolako arriskurik izan. Lorategiko zuhaixka batzuk. Alarma faltsua, baina nahasmen handia sortu zen eta eguna pikutara. Bai? Mil esker. Gaur bertan bidaliko dizuegu bideoa. Eta bide batez, udaleko amaierako emanaldira gonbidatzen zaituzten. Ezin duzu utxegin. Ados. Agur. Genio bat naiz. Beste aukera badaukagu niri esker. Eskerak ni hemen dagoen. Basako hiri bere distira itzultzeko. Ba, hasteko ingeleseko eskolak eman beharko dituzu. Zuri ez dagoenez, you do speak English, right? Yes. Of course. Baina hobe zuk ematea. Ahozkera pixka hobetzen lagunduko dizu. Ziur? Yes. Horrela bideo prestatzen hasiko naiz. Flipatu egingo dute. Flipping. Good morning. Dakizuen bezala zuri joan eginda. Oierren erabakia izan da. Berriro hasi da zuzendari lanetan, eta hemendik aurrera nik emango ditut eskola guztiak. Gaur aditz irregularrak ikusiko ditugu. Ez, Itxoin. Bai, Lea? Zurirekin beti abesti bat kantatzen genuen klase hasiera. Ba... Eta gaurkoz klasea amaitzen badugu? Esnatu zabeldur grabe urtesko gurpilera. Ta zenba momentu lanakito talde inai ezula. Errepide gainean bakarrik emeen izarrei edo zer galdetzen. Ta galdu edo ez norabide gabe beti biharkuan ben. Izarrei edo zer galdetzen bakarrik egertu gainin eseri. Tu agaude la cobertico modun.
Gaztiak, hau sartzen laguntzen badia zuek, gero postre bikoitza zuentzat. Postre irukoitza? Egungo gazteri hau. Saba. Ai, maitiz, ze une egokian zatozen, lagundu idazu hau sartzen. Zer erosi duzu? Onenen artean, onena, bideorik onenaren zat. LED fokoak, panel fluorescenteak, tripodeak eta neskamutilentzako osagarriak. Uau, zine zuzendari bat kontratatzea baino zaizu falta? Hemen duzu, zuzendaria profesionala naiz. Zur eta lur utziko ditugu, tira lagundu. Aira. Nik ezin dut zama hundirik hartu, oina minberatzen zait. Torpegi hori? Dena ondotera da, ezta? Garazik engainatu egin zaitu, Lukenekin dago. Atzo nire atzetik ibili zen. Luken? Esan izune, kontuz neska horrekin oso azkarra da. Eta ziria sartu dizuna izan duen bezala. Lasaitu gaitezen. Ezinezko da Garazik ezer jakitea. Estela zergatik arriskatu zen erekin etortzera. Ez dakit. Ez dakit eta atzaitik borta. Aia Luken bere kabuz aritu zen. Luken, ez zaitiru ditzen. Bueno, nezkero berdin dio. Dena maitu da. Hemendik alde egin nahi dut. Gauean nire bila etorriko zara, ez da? Ez. Hau ez da maitu. Ze puntuala? Derri gorrez. Ez daukago denbora asko. Dena ondo aterako da, ikusiko duzu. Gaur zure gaixotasunari buruzko informazioa bilatu dut interneten. Justo egin behar ez dena. Ez kezkatu, hau bien artean gaindituko dugu. Zertan ari zara. Hemen gelditzea erabaki dut, bai? Baina horrek ez du esan nahi elkarrekin gaudenik. Uste nuen garbi geratu zitzaizula. Baina, ez dut ulertzen, badakit gaixo zaudela, eta ez zaitasola. Niri bai. Baina nire bizitza da. Eta nire arazoa. Egira, noa, badakit gauzak zail jarra daitezkela, baina horrek ez du aldatuko zuregatik sentitzen dudana. Zurekin egon nahi dut. Baina nik zurekin ez? Errespeta dezakezu nire erabakia. Eta zuk nirea? Zergatik erabaki behar duzu nire partez. Barkatu. Zerbait gertatzen da? Tantxegua? Badak ez dut zer egin behar duzun. Hau beharrezkoa da? Babai, oso beharrezkoa. Dena lotuta utzen nahi dut. Bihar bukatuko da dena eta bihar etorriko nahi zure bila. Entzun? Gontzal, bizkarra erreta daukazu. Kaka! Krema mate aztu zait. Beti urtzik ematen zidanez. Azkenean haren falta sumatuko du. Neste zina da. Ondartzako beste argazki bat igodu. Bere bizitzako udarik onena pasatzen ari dela dirudi. Normala. Edozein leku da hau baino bea. Ondartza publiko bat ere bai. Zein ondartzatara joaten zarazu ba? Karibeko, Maldibetako eta Baliko resortetako ondartza pribatuetara jakina. Jo, normala da inpozik egotea. Pertsona batzuek, espero ez duten zerbait gertatzen zaienean, modu arraroan, arrakzenatzen dute. Uretara noa. Badatorri inor? Ni banoa. Nora hoa mugikorrarekin? Lagunekin barrez argazkiak ateratzera. Zertan ari zaremen?
Paseoan, aitona bate moduan, badakizu. Venga, aitonatxo, espabilatu. Elkarrekin egingo dugu korrika. Zerbait gertatzen da? Ez, guazen. Barkatu, barkatu. Utxartea. Ez zeltzen idan izan urrun ikusi nahi ninduzula. Bai, baina hemen ikusi zaitu danean, bakarrik eta aurpegi horrekin, zerbait sentitu dut hemen barruan. Uste dut pena dela. Sentimenduak dituzu. Ze ondo. Ze ondo? Hau sufrimendu bat da. Orain arte ez duzu inoiz penarik sentitu inorengatik? Ez. Pena ez. Inbidia, nazka... Tira. Zatoz denokin batera uretara. Mesedez. Ez dut favorik. Zer egin behar dut nire bizitzarekin? Zubi baten azpian bizitzen amaituko dut? Bai, hala izango da, seguraski. Zurea oso kasu zaila da. Benetan? Lasai! Nik lagunduko dizu lanbide bat bilatzen. Zuk? Zergatik? Pena madarikatu honen erruz. Eta tontolapiko horrek ni bota nago. Bueno, behintzat, heliko baino gehiago iraun duzu. Orain pelutxe gustatzen zaizkizu? Kasarra. Hau nahi gabe sartu dut. Gorrotu ditut. Eta hau bereziki. Maitan erena da. Zertan zabiltza? Ez dut ikusi ere egin nahi. Berarekin egin behar izan dut lo gauero. Ze polita? Traidorea zari garela? Kaixo zuri, zer modu zaude? Bizun bat zor didazu? Akabatu egingo dut. Zertan ari zara? Blokeatzen. Baina zuri, dirua zor badiozu agian larri dabil. Orainaren alde jarriko zara? Hobe dut lanera joate manaiz. Atxegin hartuko dugu pixka batean. Zagartatzen zaizu, aguretxo. Ez tira zu ezer esan gauekoaz? Gustatu zaizu sorpresa? Asko. Oso isilik egon zinen gau osoan. Bueno, enuelako alakorik espero. Nirekin jolasten ari zara? Eta zu? Benetan gustuko zaitut. Hori baldin badaiakin nahi duzuna. Zure txanda. Enaiz zurekin jolasten ari. Esan izun denbora behar dut. Horrein dela gutxe arte lukenekin nengoen. Aner. Zure benetako bokazioa zein den jakiteko test bat aurkitu dut. Bai ala ez erantzun behar duzu, besterik ez. Ados, erraza. Pertsona sortzailea zara, ideia original eta divertigarriak izaten dituena? Nik uste dut baietz, baina ez beti. Batzuetan kak, blokeatu egiten naiz eta hitzait ezer bururatzen. Bai, ala ez. Bueno, bai. Ez? Erraza gertatzen zaizu zure pentsamentuak, sentsazioak eta emozioak hitz ez adieraztea? Unearen arabera,
Batzuetan emozioa dela eta mutu geratzen naiz, June, bai edo ez. Batzutan? Hobe beste galdera batera pasatzea. Bai. Hitz egiten hasi aurretik zer esango duzun ondo pentsatzeko joera duen pertsona zara? Ba... Honi nik erantzungo diot. Ez. Bidaiatzeko preste egongo zinateke lanbideak ala eskatuz gero? Ikusi egin beharko, nora? June, baietze edo ezetz erantzun behar dela, zezati ez duzu ulertzen. Eta testa ondo egiteko gai ez banaiz, nola jakingo utzein den nire okazioa. Desastre bat naiz. Diseinatzaile moduan saiatu nintzen eta desastre hutsa izan zen. Coach motibatzailea izan nintzenean, iaia sudurra utzi nizun. Chef lanetan udaleku erdia pozoitu nuen, eta estetizinaren egiten aurpegia desitxuratu nizun. Isildu zaitez, mesedez, buruko mina jartzen ari zait. Jakina? Hori xe da ondoen egiten duzuna? Ze, zuri buruko mina jarri? Ez, etengabe hitz egin. Irratiko esatari perfektua izango zinateke. Irratiko esataria? Gustatzen zait? Eta niretzat ez da arriskutsua. Entxeatu egin behar dugu, ez dokagu denborarik. Badakit. Barkatu lehengo gatik. Gero elkartu gaitezke. Ze gertatzen zaizu makinekin? Bezerrez. Lagunek ere ez tabaidak izaten dituzte. Makin eta biok ez gaude elkarrekin. Badakit. Zurekin maite minuta jarraitzen du. Tazun makinez. Zergatik ez diozu besten arazoetan sartzari uzten. Ireak ere badirelako. Zuek aizki egoteak taldeari eragiten dio. Esan dizuten txegura joango naizela. Ados! Benetan uste duzu kazetaria izan daitekela. Ta aberatxata ospetsua egingo naiz. Bueno, pasatu gabe, Ta hori? Zer egiten du honek hemen? June, zurea da? Ez ezta? Ba, hortxe utzi. Ez ireki! Kickboxineko nire poltsa da. Kriston izerdik iratxa hauka. Kolpeak emateaz aspertu naiz eta korrika egitera atera naiz. Hemen utzita. Gero arte, eskerrik asko. Hau oso arraroa izan da, ezta? Garaziri sorpresa bat prestatzen ari zaio, ziur! Erabaki dut. Kazetaritza ikasiko dut. Irratiko esataria izateko. Ze ongi. Eta praktikatzeko podcast bat sortu dut. Resetetan Junerekin. Zairuditzen zaizu. Oso interesgarria. Nire lehenengo gaia izango da. Nola jakin harreman bat noiz amaitu beste batekin hasteko. Eta zuk esperientzia daukazunez horretan. Nik? Bai. Badakizu, Luken eta Anerrengatik. Sentitzen dut, baina ez da une egokia. Bat bihiru, entzuten da? Denok biltzea nahi dut jarduera baterako. Agertu denok beko zelaian. Txatxi piruli pasako duzue. Gustako dut aparatu hau, gehiagotan erabili behar dut. Inorka editzala, motxilak eta biserak zikindu, gero itzuli egin behar ditut eta. Beharrezkoa da horrela jantzita gotea? Jakina, boi eskauten moduan, indarra ematen dio udalekuari. Gauzako oparitzen ditugu ematen du. Gontzal! Podcast bat egiten ari naiz. Nire lehen gonbidatua izan nahi? Bai, noski baiet, esan behar dut. Bueno, hausturei eta harreman toksikoi buruz izango da. Bueno, urterekin hautsi berri duzulako eta... Nik harreman toksikoa? Zesaten ari zara, ena izure podcastean aterako. Osaba, uste dut vertikalean grabatu behar dela saretara igotzeko. Bai, zea, utzin diri maitea, adituan naiz eta. Bai. Kaka, ez ditut betaurrekoak hartu. Nonda grabatzekoa? Nahi duzu honik egitea? Ez, hau oso kontu serioa da. Nahiago dut neuk egin. Ikusten dut. Ea, entzun denok. Norbaitek kamerara begiratu eta zerbait divertigarria kontatzea behar dut. Aurrera? Ez da, intzaila ba? Garazi, kontatu zerbait divertigarria. Nik? Hai. Divertigarria? Nire ama hil zen, ni umean nintzela.
Orduan nire aita edaten hasi zen eta etxean bakarrik uzten ninduen. Gero adingabeentzako zentro batera joan nintzen eta... Ondoari naiz? Oso barregarria. Bueno, orain egin... Bueno, nahi duzuen egin. Baina super ondo pasatzen ari zaretela eman behar du. Bat, bi, eta hiru. Boa, bideoarena patetiko izan da. Baina ze ona Oierri Garaziren historiarekin geratu zaion muturra. Bai, karagarria izan da. Bai. Garazi oso guaia da. Izan duen bizitzarekin eta ez da sekula kexatzen. Bai. Oi? Kakazarra, aita da. Pisuaren kontuaren gatik, fijo. Baina oraindik ez dizu esan karrera aldatu zula? Ez. Kaixo, aita, zer moduz? Tipo honek ez du erremediorik, eh? Aner! Zer? Zerbait gertatzen da? Ez. Zerbait aztun zait. Jarraitu zuet, bai? Bale. Ei, ze berri, bro? Zurekin hitz egin behar dut. Ze barregarri oierrena ez da. Entxalatzera joango gara. Txaioa, ondo zaude? Orain galdetzen didazue ondo nagoen. Orain kezkatzen zarete. Egunak daramata zuen niri kasurik egin gabe. Zuengana hurbiltzen naizen bakoitzan ies egiten. Txaioa. Lagunek ez diote elkarri hori egiten. Zoazte pikutara. Nire errua da. Ez esan hori. Arrazoia dauka. Ez diogu kasurik egin. Eta lehen oso erantzun txarra eman diot. Nire gaixotasunaren kakarekin oso gaizki jokatzen ari naiz denekin. Normala da. Ez da normala. Saioarekin utxe egin dut. Eta begira makini. Enion minik eman nahi eta oso gaiztoa ezan naiz berarekin. Munduko pertsonarik txarrena sentitzen naiz. Maizea. Niri ez begiratu horrela. Asko zoetu. Grabatu dudana ordenagailura pasatzen ari naiz. Flipatu egingo duzu egingo dudan bideoarekin. Hollywoodko peli bat emango du. Bueno, orain egin... Bueno, nahi duzuen egin. Baina super ondo pasatzen ari zaretela eman behar du. Bat, bi, eta hiru. Baina zer da, hau? Zure burua grabatu duzu. Guzkiaren erruz izan da. Aurrean nuen eta ez nuen pantalla ondo ikusta. Tira, ba, berriro grabatu beharko da. Zer gertatzen da? Arrazoren bat? Ez dute egin nahi. Zer? Pentsatu ondo. Harrapatu egingo gaituzte. Eta kartzelara joango gara. Ez, Aner. Ez gaituzte harrapatuko. Ez du berezi. Bi urte eman dituzu dagoeneko kartzelan. Ez duzu uste... Hau edela honetaz ahaztu. Eta aurrera jarraitzea. Beste zerbait dago ez da? Begiratu niri. Begiratzeko esan dizut. Garazirengatik da. Maitemindu gintzara? Ez. Baina ez dut uste merezi duenik ere. Ez duela merezi? Bi urte eman ditut kartzelan bere erruz. Zugatik egin duen guztia aztu duzu? Nori eskerretzen nuen bukatu adingabekoen zentru batean? Benetan eskertzen dizut. Baina ez dut... Bainarik ez. Orain, botata utziko nauzu ezagutu berri duzun neska batengatik. Hori ez da egia. Frogatu ba!
Ados. Egingo dut. Zer? Ez dizut entzun. Egingo dudala. Ez aztu inoiz. Nor den zure naia. Zer moduz Euskal Herriko talderik onena? Gaizki, rollo txarrarekin jarraitzen dute. Ez dakit ze pasatzen zaien Noa taleari nirekin. Ziur konponduko zaretela, eta azkenean oso ondaterako dela kontzertua. Ez da inarraza. Ez zinu beto egingo duzue. Zure positibismoa kutsatu behar didazu. Itxaron. Nesan nahi dizut ulertzen zaitu dela. Nirekin ez hori izan nahi ez baduzu, errespetatzen dut. Eskerrik asko. Sentitzen dut hain egoista izana. Zure denbora bar duzu eta... eta nik ez dizut eman. Barkatu. Lasai. Nik ere zitut erabaki honenak hartu. Hasieratik esan behar nizuen zer gertatzen zaidan. Horrela enuen hainbeste rollo txar izango. Besteentzat onena zela uste zen ona egin duzu. Eta ez zuretzat onena zena. Baina kontrakoa lortu dut. Orain saioa zerre dago nirekin, eta badu arrazoirik horretarako. Bueno, horrek badu konponbidea. Benetan, Matxin, orain ez daukat jotzeko gogorik. Zer gertatzen da? Barkamen askatu nahi duzu. Bueno, nik batez ere. Gauzak ez dira horrela egiten. Zerbait esan behar dizut. Garrantzitsua da. Zer gertatzen da? Gogoan duzu nire amonaz esan izuna. Ez nintzen amona zari. Nure buruaz baizik. Esklerosian izkoitza daukat. Ulertzen dut zure haserrea apest. Zer modu zaude? Ni oso ondo. Ez da zoikusten. Asko sentitzen dut, benetan. Tanik sentitzen dut lehenago esan ez izana. Ez da ona gauzak isiltzea. Ez niretzat, ez besteentzat. Orain badakit. Tanik sentitzen dut lehenago konturatu ez izana gaizki pasatzen ari zinela. Zure onduan egon behar nuen. Ola sai. Ez da goz berbarkatu. Matxin.
Laura, que elkarrekin berriro. Behar den bezala. Bueno, orain ez daukagu aitzakiari. Entxegoa egin beharko dugu, ez da? Gontzalinoari eta Matxini eskatu diet eta inork ez du kolaboratu nahi nire podcastean. Agian harreman toksikoen gai hori ahaztu beharko zenuke. Gai interesgarria da. Baina astuna. Ara, eta zertaz hitz egingo dut. Ez dakit. Kontu tipiko, ez? Zure gauzak, zure bizitza. Zer esango dut nire bizitzaz? Egia da. Ahaztua neukan, pobreek oso bizimodu aspergarria daukazuela. Barkatu? Aspergarria esan dut, ez zera lasaia, esan nahi nuen. Hori ez da txarra, ez da? Zertara etorri dira ona? Ez dakit. Baina uste dut badaukadala nire podcasterako gaia, jakin egin behar dugu. Ertzantza berriro, hoxe bestaik ez genuen behar. Osaba dena behar bezala daukagu, ez da? Bai. Bueno, zuk badazpada ere nire errakioari jarraitu. Arratxaldeon, zertara etorri zarete, basakabira? Delitu baten susmagarriaren bila. Hementxe, mustioa eta patatatxoak. Itxien lapurreta. Kozarra! Barkatu, larrialdia da. Ertzaintza! Ertzaintza torri da! Zer? Zer gertatu da? Garazi, zatoz gurekin, mesedez. Barkatu, jauna, azalduko diguzu zer gertatzen ari den? Lapurreta bat izan da, Basakabaitik gertu dagoen etxe batean. Zauriturik izan da? Ez. Baina bitxiak, dirua eta balio handiko objektuak lapurtu dituzte. Eta nik zer ikusi dut horrekin? Non egon zara? Bart gauean? Ni nahi zuen susmagarria. Benetan. Erantzun galderari, mesedez. Basakabin. Gabusuan? Jakina, non bestela. Oso udaleku serioa dau, eh? Ezin dira Basakabitik atera. Zure lagunekin hitz egin nahi nuke. Amaika kaldean sartu dagoen. Denok bezala. Arrastorik ere ez. Nien nahiz ez natu gau osoan. Eta ez duzu ikusi jaikitzen edo ezer arrarorik egiten? Ez, gau osoan egon da gurekin lotan. Ziurtza da. Badakizu gezurra esateak delitu baten konplize bihurtu zaitzakela? Ta hori oso larria da. Agian irten eginda. Baina ez da zuek uste duzuena. Itzordu bat izatea ez da delitua. Itzordu bat? Norekin? Aner, ez da gau oso natera. Ni komunera joateko esnatu naiz. Eta bere oearekin estropezu egin dut. Ez da mugitu ere egin. Ados bai, kanpora atera naiz. Norbaitekin elkartu naiz. Norekin? Anerrekin. Nora joan zaretea? Orgoitik, banku batera. Aldameneko herriko suak ikustera. Bakarrik joan zaretea? Bai. Osondo. Egiaztatu egingo dugu. Garazik dio, berarekin atera zarela gauean Basakabitik. Egia da? Ez. Ez dakit zertaz ari zareten. Gezurretan ari da. Isilik. Mesedez. Gau osoan nire oean egon naiz, lotan. Gainerako mutilek egiaztatu dezakete. Eskerrik asko. Joan zaitezke. Gezurretan ari da. Horrek ez du ezer esan nahi. Nahasketa bat izango da. Miaketa agindu badaukagu. Taune horretan, ertzaintza. Neskengela miatzen ari da.
Espero dezagun gehiegi ez desordenatzea. June? Podcast aterako da. Zer gertatzen da? Nesken gela miatzen ari dira. Ze? Hau surrealista da. Burutik eginda daude. Argi dago, ez dute ezer aurkituko. Nik ez dut ezer egin, benetan. Garazi neska superjatorra da, ziur nago ez duela ezer txarrik egin. Hori ez da nirea. Ez da posible. Nola azaltzen duzu hau? Ja, nolatan enaiztu hartu orain arte. Bitxi horiek kanerrek jarri ditu hor. Zer? Zure lagunak. Ez da nire laguna. Edortaren anaia da, Iker imaztena. Zer? Presoia? Aiama zorabiatu egingo naiz. Azalduko aldit norbaitek zer gertatzen ari den hemen. Anerrek eta edortak bitxiak lapurtu eta niri utzi nahi didate marroia. Eta lapurrak haiek badira. Zergatik aurkitu dugu zure odola lapurreta egintzen etxean. Aiama, orain bai zorabiatuko naizela. Topatu dugun DNA bat dator zurearekin. Oh! Kaka. Oh. Ondo zaude? Ez da inbesterako izan. Trampa bat da. Ez duzu ikusten. Aner Iker imazen anaia da. Egiaztatu dezakezue. Oso ondo, egiaztatuko dugu. Kepa, egiaztatu datu batzu, mesedez. Venga, erantzun. Bai, hemenago, esan. Zer gertatzen da, bro? Ertzaintza hemen dago. Lasai. Bale, ez zaizu ezer gertatuko. Ez daukate gulotzen gaituen ezertxo ere. Oso ondo, Kepa. Eskerrik asko. Garazi Arrizabalaga atxilotuta zauda. Ze? Zinezkoa da? Orantxe egiaztatu dute. Iker Rimasek ez du anaiarik. Baina... Isilik geratzeko eskubidea daukazu. Esaten duzun guztia zure aurka erabilia izango da. Ja, baina hemen daude? Entzun ondo, Aner. Ume bat zinen kalean elkar ezagutu genuenean. Gogoratzen? Eta noiz utxe egin dizut nik. Noiz, zure gurasoak etxetik bota zintuztenean, adingaben zentrora joatetik libratu zintudan. Ala ez, zure ondoan egon naiz beti. Ezaztu inoiz, anaia baten pareko zara niretzat. Eta inork ez dio minik emango nire anaia txekiari. Zin egiten dizut. Badakizu ezta? Bai. Maite zaitut, bro. Eta nik zu, bro. Garazi! Eskerrik asko zure laguntzagatik. Kontaktuan egongo gara. Garazi! Ezin dute eraman! Sirena. Bai. Zindu sinistu lapurretarena. Tanik ezkatuta, urtzin nita zaztu delako. Hue. Horrela etzara egin diozun kalteagatik errugun sentitzen. Badakizu? Ez dago ondo inporto zaizun norbaitin min ematea. Arengatik sentitzen duzuna sentitzen duzula ere. Arrazoi duzu. Orain asko hobeto sentitzen naiz.
Badakizu gauza bat. Zer? Asko posten egu biok elkar ezagutu izanak. Tipo jatorra zara. Oso heteroa. Baina jatorra. Eskerrik asko. Bro, etor zaitezke nire bila, lehen bai lehen atera nahi dute mendik. Ezin dugu susmorik piztu, hobe bihar. Kezkatuta nauka, garazkirenak. Nire bai, gaixoa oso gaizki pasatzen ariko da. Gaixoak gu! Rankinekoek jakiten badute, ikasle bat atxilotu dutela, gureak egin du. Akabo! Zurik ez zitartzen. Zerretako da? Barkatu gazte, nortzara zu eta zer egiten ari zara nire ulegoan? Luken da, Garaziren mutilaguna. Inoiz etorri izan da... Berdin dio, Garazi atxilotu dute. Bitxi batzu lapurtzagatik hemen gertu dagoen etxe batean. Banekien nik neska horrek arazoak besterik ez zituela ekarriko. Aholku bat nahi baduzu, alden du berarek. Ez. Trampa bat da! Kakazarra! Azkar erabaki du, aldentzia. Bueno, eta zuek biok nola usten diezu, neska mutili gau ezies egiten. Oso, oso ardura gabekeri larria da. Baina osaba, izebak kontatu zidan, iaz neska mutil guztiek ies egintzutela. Bueno, iazko kontuak iragana dira. Orain garantzia duenaz arduratu behar dugu. Kanpoko inorkestu jakin behar zer gertatu den. Ados? Basakabi, bai, esan? Ertzaintzemen? Bueno, bai, etorri da, baina... Segundo bat, mesedez. Bai? Atxiloketa bat? Bai, ze da. Juneren podcastean entzun duzula? Itxan, oaintxe deituko dizut. Akabatu egin. June Tejeria, nire bulegora horretxe! Baldakizu zenbat gurasok deitu didaten kezkatuta. Zertzen duen buruan, June? Nire lanbidea da. Zer? Uste dut irratiko esataria izan daitekela, asko gustatzen zaidalako hitz egitea. Bai, egia da morbo pixka bat gehituta jende gehiagok ikusten duela. Ta funtzionatu du, Boskok eman zidan ideia. Asko lagundu dit podcastarekin. Bosko Nunez de Salazar! Oh! Nire buregora! Horentxe! Oh! Guau, lehiota guzti, azeluxua. Garazi? Zergatik? Zer? Orain txenoa. Maitan, nahi zuta zinioiz libratuko. Ni ere asko poste nahi zu ikusteaz. Zertara etorri zara. Deik aritu nahiz, baina ez didazu telefono hartu. Blokeatu egin zaitut. Aiba. Benetan zara malefika. Garazi atxilotu dute. Esan dit zuri esateko trampa bat jarri diotela. Badakit, Lukenek deitu dit. Komisariara noa orain. Ados. Espero dut dena ondo joatea. Itxaron. Onain etorri zara bakar-bakarrik abisua emateko. Nahi gabe karri dut maletan.
Zuri postaz bialtzeko asmoa nuen, baina... Uste nuen galdu egin nuela. Enuen espero jarezu kanporatzea. Nik genuen nahi. Badakit. Ulertzen dut zu aukeratu izana. Ez da zure erroa. Sentitzen du. Nik ero. Ondo zaude? Urtziri kontzerturako sarrerak itzuli dizkiot. Detaile polita da, Gontzal. Berak, ni baino askoz ere gehiago gozatuko du. Super heldua sentitzen naiz. Gurasoi egia esatea baino ez zaizu falta orain. Bueno, eta zuek ze, prest kontzerturako. Egin dugun intxegurik onena izan da gaurkoa. Oso ondo atera zaigu. Buah, hartuko zaituztete fijo. Espero dezagun. Kaka. Kaka zarra. Zer gertatzen da? Urban Music eskulerako sarrera proba egin nahi didate. Ah, eta hori zer da? Artetako institutua. Europako onena. Bideo bat bidali nuen orain dela aste batzuk, baina uste nuen etzidatela erantzun ere egingo. Oh, oso ondo ez da? Proba kontzertuaren egun berean da. Jaque mate.